Kaixo, arratsaldeon eta ongi etorri zer zibar jokatzen dugun saiora. Talde bat osatzen dugu elkarlanean Zarauzko udalak eta berritzegunek eta hartzen dugu parte hainbat departamentuk. Talde horri deitu diogu herri hezitzailea eta parte hartzen dugu esan bezala berritzeguneko ordezkariak hemen daukagu, behar da Edurne Iribar eta udaletik hainbat departamentu. Hezkuntza, gazteria, partaidetza, parekidetasuna, prebentzioa. Departamentu hoietako teknikariok edo arduradunok hartzen dugu parte, eta baita EDE Fundazioa aholkulari lanetan eta Kabia elkarteko koordinatzailea, Gaztelekuko koordinatzailea dana. Eta horretaz gain, dauzkagu taldean 4 politikari. 4 politikaria dira, Irune Urbieta, bera da lideratzen duna hezkuntzatik, Leire Arana, Gloria Vázquez eta Itziar Murua. Hau guztiok osatza dugu talde lana. Eta talde horrekin jutegea urtero ikusten aber ze landu. Aurreneko urtean, aurten 3. da, aurrenekoan landu genuen bulina. 2. urtean landu genuen familia aro digitalean. Eta oraingoan, hasieran esan bezala, zer ziber jokatzen dugu. Hartu ditugu bideo jokuak ardatz bezala eta horren inguruko lanketa bat egingo dugu. Lan egiteko modua betikoa da, antolatzen ditugu 3 saio. Normalean izaten dira, kasu honetan bezala, 3 asteazken segidan. 3 asteazken, 3 aste arte, oraingoan tokatu da 3 asteazken segidan. Eta hoietan pixka zailkatu iten dugu gaia bera. Gaur izango dezue lehenengo saioa, eta lehenengo saioan landuko dugu ze joko dauden, bideo jokoen bilakaera nolakoa izan dan, zenbat denbora pasatzen duten haur nerabe eta gazteek bideo jokoetan, eta horrelako galdera asko eten dira, eta galdera horiei erantzuten saiatuko gera. Hobeto esan da, aditua saiatuko da. Bigarrenean izango da gehiago pixkat arriskuak eta ikustea. Plataformak dituen arriskuak eta prebentzio moduan ze alternatiba eman daitezkeen eta horrelako kontuak ikusiko ditugu. Hau da, izango da ja azterketa kritikoa. Eta 3. sartuko gehiago adikzioetan. Adikzio hoien aurrean ze estrategia hartu, ze estrategia pedagogikoak eta baita prebentziokoak ere. Eta 3 saio hauetan daukagu aditua, iaz ere gurekin izan zena, horregatik deitu diogu berriro, oso valorazio positiboa izan zelako eragile guztien altetik, Estibalit Linares. Eta 3. ja pixka sartuko gehala adikzioetan gehiago, etorriko zaigu Jose Maria Izeta, terapeuta, izan taldekoa. Eta honek programa bat dauka martxan eta programa horren berri emango digu. Baina esan bezala gaur lehenengo saioari ekingo diogu eta lehenengo saioan pixka bideo jokoa beak zergatik, ze joko erabiltzen dituzten, zenbat denbora ematen duten eta horren inguruan izango da. Eta komentatu nahi nizuen, banatu zaizue hasieran eta telematikoki aizeatenok ere jaso dezue, galdeketa txiki bat prestatu dugu 3 saiorentzat. Gaur nahiko genuke, estimatuko genuke lehenengo saioari erantzuna ematea eta orokorrari. Daude lehen saiorako galdera batzuk, 2.erako, 3.erako eta orokorra. Estimatuko genuke, ze lehenbailen aite balin badezue 2 minutu baino gehiago ez dira izango, horrekin guk urrengoak hobetzea eukiko genuke. Orduan bukaeran edo, mesedez egin lanketa hori. Eta hau dela eta, guk egin genuen gure prentzaurrea honen berri emateko eta gure publizidadea eta iragarpenak eta entzunda, gure artean daukagu gaur Maite Alonso. Bera da Euskadiko Eskola Kontseiluko presidenta. Asko gustatu zitzaion ideia, behaiek ere horretan ari omen dira, eta esan zuen, etorriko naiz ikustera, nolakoa dan, eta pentsatu dugu hitza ematea. Baina izango da gauza labur bat, bi esaldiko sarreratxo bat, ze badakigu denbora murriztua dala eta Estibalit Linaresekin hasi beharko deula laster. Beraz, ongi etorri eta eskerrik asko hemen izateagatik, Maite Alonso.
Eskerrik asko. Arratsaldeon guztioi, bai, eskerrik asko, gonbidapena azkenean jaso dugu, eta interes handiaz etorri gara, ze Euskadiko Eskola Kontseiluan parte hartzen dugu, osasun sailan dagoen adikzio Euskal Kontseiluan. Beraz, horre egiten dugune da, momentu enten indarren dagoen adikzioen planaren jarraipena eta kontrastea. Eta esan behar dizuet, zazpigarren planean daukagula, eta aurten 2021an amaituko dau, ebaluazio egingo dau, eta berriro beste plan bat garatuko dau, ezta? Zer gertatzen ari da, momentu enten, bai, azken planean agertu da, joko bideoak eta umeen adikzioak tendentzia handitzen ari dela, ez? Orduan, ikusten da, argi eta garbi horretaz lehenengo askoz gehiago ezagutu behar dugula, gero kontseiluan bertan badago ailegatu zaigu familien preokupazioa bai, eta ikusten da, benetan, badaukagula egoera hori kudeatzeko, beste egoera konplexu bat kudeatzeko. Beraz, egia da, hau ikusi genuenean, pentsatu genuen gure parte hartzea ezinbestekoa zala jakiteko zenolako informazioa jasoko dugun estirengandik eta izan elkarte horretatik bai. Eta, lehenengo gunean behintzat agurtzeko eta zuei eskertzeko nahi genduen hemen egotea, eta gero streamingekin jarraituko dugu zuen ekitaldia. Beraz, mila esker, eta oso interesgarria iruditu zaigu ekimena. Eskerrik asko, eta jarraituko diguzu. Komentatu nahi nizuen, streaming bidez ari zareten ontzat, txatan bidez galderak egitea daukazuela, eta bukaeran txatoia jasotzen nahi dia galderak, eta Estibali Linarezek erantzungo die. Orduan, ja aurreneko aurkezpenak eta eginda, dagoa zuzenean Estibali Linarezekin. Ongi etorri. Ongi, mila esker, barkatu. Bueno, aldez aurretik mila esker gonbidapenagatik, eta urtero hau badoa gerora, ez da? Momentu honetan sentitzen naiz, kasi como una star, esango nuke. Orduan, mila esker hori gonbidapenagatik, eta espero dut egia da esaten duguna, eta batez ere nik nerabekin lan egiten dugunean, eta hitz bat erabiltzen duguna da, hype, ez da? Badirudi espektatiba batzuk eraiki egin direla, eta espektatiba horiek espero dut gutxienez heltzea edo gutxienez lantzea, ez da? Zergatik nik eta ez beste pertsona batek, aditua, niri lotza ematen dit aditua esaten didatenean, eta, aditua, ez dakit aditua naizen edo ez, baina, guai gutxienez, daramala urte batzuk lanketan nerabegaz, eta, formakuntzak emoten, eta baita ere, egin neban tesi bat, izeber digital matxitza deitzen dena, eta hor, batez ere, ikusten genuena zen, zemotatako desberdintasunak zeuden, mutilen eta nesken artean, eta zemotatako erabilerak egiten zituzten. Eta hor, bideojokoen erabilera aztertu egin genuen, ez da? Eta hor, eta gaur hitz egingo dugu horri buruz, hurrengo egunean gehiago eta sakonduko dugu, eta, nahi genuena zen batez ere ikustea zemotatako desberdintasunak eta zein edukiak daude zen, eta baita ere horrekin lotuta zemotatako adizioak, arriskuak eta bar. Horrekin lotuta baita ere, nik bai nerabekin lan egiten dudala, sentsibilizazioan tailerrak emoten, formakuntzak emoten, sormen aholkularitzan, eta baita ere Deustuko Unibertsitateko irakasle eta ikertzailea naiz. Ikertzailea izanik, daramat hainbat urte ikertzen nerabeekin, eta batez ere mundu digital horretan. Eta berbetan egon gara, eta barkatuz bestela, ez dut, ia ez ebez ikusten horrezek gaitik ipinen naiz hemen. Orduan, orain nago itxu bezala, barkatu baina ez dut ez ebez ikusten. Orduan, nahi genuena zen, batez ere ikerketa horretan, zen pixka bat behiatzea zemotatako erabilak egiten zituzten, eta hortatik zer arrisku, eta baita ere zemotatoko alternatiba zen. Eta nahi dodana, baita ere, 3 egun hauetan eronide, nahi da, bai, arriskuei buruz hitz egitea, baina baita ere alternatibei buruz. Zen, eta beti gaude hor, pentsaten, eta gaude beti lotzen, ez da, teknologia gauza gaizki, edo
gauza gaizki batekin, ezta? Eta igual agian ez daude hainbeste gauza gaizki, baizik eta baitate alternatibak eta oportunitateak. Hortatik, badakit, bueno, ez dute ia SBS ikusten, baina foroa dago aki a tope. Ez dakit streamingean ez badauz pertsona askoz gehiago, baina gero esango didazuen nola bideratuko dugun galderak. Baina ni nahi nuena edo nire buruan neukana, zan zuekin interakzioa egitea. Bai, ez da dekit nola ikusten dozuen edo nola bideratzen dozuen, baina ez egotea nik ordu eta erdi hemen hitz egiten, oli, muerte y destrucción. Ez dugu, ordu eta erdi ni bakarrik hitz egiten eta hitz egiten, ez dugu zertara helduko, zen eta nahi doana da batez ere, dauzkagun kezkak eta dauzkagun zalantzak edo dauzkagun hor buruan dekogun horri buruz hitz egitea eta horri buruz berba egitea. Bai, orduan, egia da plataforma edo daukagun eredua ez da lagungarria, baina bai nola egiten dugun interakzio hori sustatzeko. Interakzioa sustatzeko uste dut behar dut beste mikrofonoa, ezta? Eta mikrofona pasatzen dugun heinean, joan behar gara garbitzen, ezta? Unibertsitatean egiten dugun modun. Oso ondo. 88 pertsona daude. 88? Bai, hemen in situ ez, baina streaming da guztira 88. Eta nork egingo dizkite galderak, eta nork botatu zuek. Bale, perfecto, ja dago dena kontrolatua. Bale, orduan, markatu streamingen bidez, eta gainera pertsona asko daude, baina, bueno, orduan, egingo dodan, pentsaten ari naiz, azkenengo momentuan, utziko dut enboratxo tarte importante bat galderak eta bar egiteko, baina baita ere, uste dut garrantzitsu dela hemen interakzio bat egitea, eta guren artean, ezta, hitz egitea, eta daukagun gaiei buruz hitz egitea. Orduan, behin aurkezpenak egin da, edo nina lehen entzun dut Estibaliz Linares, bueno, eta Maitek aipatu du esti naiz. Egia da, nire izena Estibaliz da, baina, bueno, edo zertarako mesedez deitu estiz, eta, bueno, Estibaliz uste du nire amak bakarrik deitzen didala. Orduan, behin aurkezpenak egin da, eta behin aurkeztuta nire burua, eta zertan lan egiten da, nahi dodana da pizka bat, hemen, gutxienez hemen gaudenok, bai interesatzen zaidala da pizka bat jakitea, ea, nerabeak dituzuen etzen, hau da, umeak, semeak, edo ez dakit hurbileko nerabeak dituzuen, eta bideojokoak erabiltzen duten edo ez. Eta hortatik bideratuta, ea zerbait kezkatzen dizueten edo ez. Bai? Ondo azaldu egin naz? Ez dut SBS ikusten, baina uste dut hementik esan duzuela baietz, perfecto. Orduan, egingo duguna da, badakite protokoloa oso mugatua dela eta guri mugak ipintzen digutela, baina ahaleginduko gara hori pizkanaka hitz egiten, zen niri bai interesatzen zaidala jakitea ea nondik mugitzen garen, bale? Eta zer dekogun etxean eta zer mugitzen den, bai? Nork hasiko da, edo nola mugituko dugu? Bai, ni mugituko dut, baina, bueno, jendeak besoa altxatuko dut, eta ni mugituko naiz. Arratsaldeon, ni lehen urtean egon itzan, uste, ia zeon zinela hemen itzali bat ematen. Bai, goratzen du zure aurpegia sartu zarenean pentsatu du, pasan urtean egon zan. Bueno, lehen urtean komentatu nun, eta badazkat seme alabak, semiak 14 urte, eta neskak 12 goitu. Semiak ja urte pare bat, bideojokekin hasi zan, lagunen artean jolaste dira, eta lehenbiziko 2 urtetan, kontrolatua genuen. Ja urtengo pandemian egoerakin eta urtengo ikastolan ere ordutegia aldatu indi eta deskontrolatuta dago. Eta alaba, oan pixka bat oain hasi da. Beste estilo bateko gauzakin igual ibiltze da, tabletian edo, baina baita ere hasi dia jolas batekin, beste laguntxo batzukin online edo sarian ibiltzen. Eta nahi kezkatzen hauena da, guk esplikatu diogu, badakite gaur hona etorri naizela, badakite hola beste itzalitan ere interesatzen daitela eta informazioa etxian badakagu, emate diegu eskolan ere suposatze da jasotzeuela, baino da gauz bat, como un caballo desbocado, kasi. Zaila ite zaigu kontrolatzia.
neurtzia erabilera. Badakigu lagun guztiak ibiltze dira, edo ia gehienak, eta kezka sortzeigu, ze alaitu dagoain adibidez, aste santutako oporra hauetan, igual egun oso bat, jolasian lagunak intzeuden, orduan etzakaten beharroi kalea ateatzeko. Guk, garrantzia handia emate jogu kalian ibiltzia, eta bueno, ondo da, neurri batia, neon leike ondo, jolasten egotia, baino hortik aurrea ja, eta horrek sortze duen etxeko egoera. Bale, uste dut, hiru gauza oso garrantzitsu, eta hemen lan egingo ditugun gauzak aipatu egin dituzu, alde batetik. Uste dut, alaba eta, neska eta mutilen arteko desberdintasun bat sumatu egin dozula, ezta? Eta zemotateko erabilera egin duten, eta noiz hasi egin diren, eta nola hasten diren, eta hor batez ere gaur ez dugu lan egingo, baina urrengo astean bai landuko egingo dugula. Eta horri buruz hitz egingo dugu, zemotatako desberdintasunak daude zen, eta hortatik zer eragina dekon. Baina zen, eta eragin nahi zuzena dekon, baita ere gure gizarteratze prozesuan, eta nola ulertzen dugun, eta nola mundu digitala erabili egiten dugun. Beste aldetik, eta hori ja barkatu, eta esango dut baitako streaming daude zenei, eta hemen, gure espektatiba bada, bideojokoak beste modu batean, edo beste bideojoko batzuk erabili izana, markatu beste helburu batzuk zuen buruei. Eta begira daramala urteak eta urteak batez ere bideojokoi buruz lan egiten, eta nik batez ere saio desberdinak ematen ditut mundu digitalarekin lotuta, ezta? Ez dakit youtuberrak lantzen ditugu, bideojokoak, sare sozialak. Begira youtuberrak, azken finean, haien erreferenteak dira, eta ipintzen diot beste alternatia batzuk, eta badakit, gero miatzen dutela eta bilatzen dituztela. Baina bideojokoak da como Goliat. Orduan, zein da helburua? Bai, jakitea zer erabiltzen duten, baina markatu zuen helburua bideojokoak ja dagoela super sartuta haien kodiguetan eta nola bizitzen duten eta zer erabiltzen duten, eta baita ere izango da erreferente bat haiegaz, baita ere haien erlazioetan. Orduan, saiatuko bagara bideojokoren bat ez erabiltzen, edo bideojokoak ez erabiltzen, hori ez da gure bidea, edo ez da izango gure bidea, edo nire ez da nire mesua ez da hori izango, zen eta azken finean badakit, haiek erabiliko egingo dutela. Badaude bideojoko batzuk, eta hori batez ere urrengo astean ikusiko egingo ditugunak, nik esango nukela. Hau, mesedez, ez da erosi. Eta begiran, eta barre egin dut, momentatu egin dozunen, kontrolatu ez, mugatu, ez da? Zen eta hori batez ere pasadan urtean landu egin genuen, zer den kontrola eta zer den bestelako, ez da? Mugak ipintzea, eta egia da bideojokoenekin lotuta baita ere dago hori, mugen arteko eta limiten arteko kudeaketa hori. Baina erabili egingo dute. Eta hau da, Goliaten kontrako gatazka bat eta bronka bat orduan. Jakin behar dugu non dagoen gode mugak, hau da, jakitea zer erabiltzen duten, berbideratu eta gatazkatsua izango da. Gatazkatsua izango da, zen eta ikusiko dugun moduan, haien sustraietan dauz eta haien kodigoetan dauz, eta batez ere, haietzako da erlazio gune bat. Eta hori apurtzea edo bestelako bideak emotea zaila izango da. Bai bideak eman behar ditugu edo gutxienez kontzientzia maila sustatzea. Hori bai egin aldezakegula. Eta baita ere, adikzioa ikusiko dugunean, eta izanekin batez ere hori landu egingo duzu, baina adikzioarekin bai daudezela beste aztarna batzuk lana egin alditugunak. Baina beti ere gure ideia edo hemengo ideia behin txarrak jasota, norbaitek etorri bada hori ideiarekin, ea zerbait lortzen dudan, ez dakit, bideojokorik ez erabiltzeko edo bideoko konkretu hau ez erabiltzeko, hori ez da izango mezua, zen eta egingo dute. Erabili egingo dute, eta ez badaute ketxean erabiliko, edo lonjan, orain ez, edo beste etxen, edo beste leku baten erabiliko izango dute. Orduan da, hor izango da, eta ikusiko duzu, nik begira lan egiten dudala haiekin, eta kontzientzia maila lantzen dudala, baina badakit, gero, bueltatuko direla haien logeletala, eta erabiliko dute X bideoko, eta jarraituko dute erabiltzen. Eta beste aldetik aipatu esan dozuna, izan da, hori, mugak, nola ipini mugak, bai? Baita ere, hori bataz ere gaur landuko egingo dugu. Nola ipini mugak, zein urtetan hasten diren, zen nortzuk erabiltzen duten,
zer motatako erabiliak, zer motatako bideojokoak ditugun, baita ere. Mila esker, eta bueno, mosten naiz berriro, urte bat eta erdi eta gero, eta gainera pandemia bat eta gero. Mila esker. Arratsaldean. Arratsaldeon. Bueno, erabat ados nago, ez? Esatezunean ezin dela ukatu guztiz bideojokoen erabilera. Egia da, hainbatetik aurrea etxean ez egin arren kalean ingo dutela. Nire kasuan etxean txikiagoak daude, zarrenak 10 ingo ditu aurten, eta orduan iruditzen zait hor badela oraindik ere bide bat iteko, ez? Nire zalantza da bide hori ez dakidala nolain. Badakidalako aurrerago erabiliko ditula, bere lagunen eta berdinen taldean harremantzeko moduaren parte izango dela, hori guztia bai, baina hori iritsi bitarte, badago bide bat, ez? Txiki-txikitatik, noizbait, gure etxean oraindik ezezkoan gaude. Izan dute edozein bideoko, ez dakit tabletatik, mugikorren aldetik, ez dakit ordenagailua, erabili izan dute? Behar badu lanerako bai, bestela ez. Gure etxean oraingoz, telebista da dukaten pantaila bakarra, gure mugikorra ere ez dute erabiltzen, ez duterako behar, guk ere ez beraien aurrean. Bueno, ez da ume bakarrik, 10, 8, 4 urteko umeak daude. Orduan, bueno, interakzioak bai beste modu pantaietatik aparte egiten ditugu, ez? Aste barruan, de hecho, ez doa telebista piztu ere egiten. Orduan, ez dago nik daukat tableta, baina nirea da, ez dute erabiltzen. Ez da ukazio total bat, uste dut oraindik 10 urte dauzka zaharrenak ere, gelan ere ez dute apenas ordenagailurik erabiltzen, ez daukate ordenagailu propiorik, nahi dut pantaien erabilera badaukala bide bat, ez? Eta nire zalantza, eta nire baldin banago da, bueno, azkenean ez dakidalako ze puntutaraino nola egin bide hori, ez? Pixkanaka, badakit bideojokoen bidean sartu behar ditugula, sartuko direlako bestela beraien kabuz, eta hobedelako gure eskutik sartzea, baina nola egin bide hori, ez? Ez hainbeste adin kontua, baizik eta bidean nola izan bide lagun. Oso interesgarria zen, eta egon alda hori, momentu hori jadanik sartuta dauz, eta zer egin aldezakegu, eta beti egiten duguna, hori da prebentzioa, ezta? Zer egin, hori gertatu baino lehen nola bideratu. Orduan, bide hori markatzea, lehen aipatu egin duguna, merkatu aldezakezu bide bat, eta beti esaten dizuet, bat ere familiakidei. Egiten dugun guztia, benetan daukala marka bat, benetan. Eta batzutan pentsatzen dugu, eta ni asko esaten didazu, begira esan dio dela, begira komentatu dio dela, eta gero egiten du nahi duena, klaro, denok bezala, nerabeak dira, begira zer egiten genuen nerabe ginenean, ezta? Egingo dute, nahi dutena, eta erabiliko dute, nahi dutena, ezta? Baina beti, eta bide hori egitea, garrantzitsua da, eta guk gutxienez hor egotea laguntzen, ezta? Edo bidea hori laguntzen egiten. Hori da batez ere guk egin aldezakeguna. Eta marka beti dauzen, eta adibidez oso nabargarria da, adibidez ez dakit klase baten, gaudenean bideojokoi buruz hitz egiten, eta nik aipatzen dut bideojoko bat, edo egiten dugunean ez dakit, azterketa bat bideojoko bati buruz, barre egiten dut, eta batzuk esaten dute, ez amak edo gaitak ez dituzten hori erabiltzen, eta nik, bai, zergatik, eta, porque es muy machista. Ezta? Orduan, hor, marka hori badago, orduan, markatzen da, berak erabili izan du bideojoko hori, klaro, lagunekin, eta badaki zeri buruz den, eta egin du, eta bueno, azkenean, erabili izan du, eta jokatu izan du, baina marka hor dago, orduan, oso nekagarria da, eta azken finean da zerbait erabiliko dutena, eta gainera hor dago interes, eta ikusiko ditugu, eta haude interes kapitalista oso sakonduak, eta oso sakonak direnak, eta horrekin kontra ezin dugu egin. Familiakin, eta nire erantzukizuna, bai, formatzaile modun, eta nik lan egiten dudan modun, eta nik uste dut zure familiakide modun, da, azken finean, bideak emotea eta bide hori markatzea. Orduan, beti ere jakiten, eta hor uste dut dagoela gakoa, da jakitea alde batetik, ze motatako bideojokak erabiltzen duten. Batzutan, esatea, ez da, bideojoko bat, ezin dozu hau erabili, ez dugu hau erosiko, eta esan eta eman arrazoiak, zergatik ez dugu erosiko. Hau, eta honengatik.
Eta berak, bueno, segurenez haserratuko egin da, baina guri gertatzen zaigun moduan, ezta? Gure amak edo gure aitak esaten zigutenean, ezin dozu hori egin, eta ezetz da, claro, haserri pintzen, eta nire amak beti esaten zidan, ezta? Hau da, pertsona guztiak zubitik botako badira, zuk ere botako duzu zure burua, eta ni beti begiratzen nion, como, puta, ja, esan didazu, esaldi hori, ezta? Gorratzen duzu no esaldi hori. Baina egia da, hori jakitea eta hori bideratzea garrantzitsua da, zera marka bat geratzen da. Orduan, nekagarria da, bai, erabiliko dutela, bai, baina bide hori markatzea edo esatea zergaitik erabili aldezakon, edo adibidez, noiz erabili, non erabili bideojokoak. Ezta? Zen, eta azken finean oso txikitsuak direnean, eta azten direnean bideojokoetara jolasten, usten badiegu haien espazio guztia, edo adibidez logelan, ja, askok, familiakide askok esaten dute, jo, pues erasi genion PlayStation eta ja logelan ipini genuen. 11 urtegaz. Modu horreten egiten duguna da, ez jakitea zer erabiltzen duten, ez kontrolatzea, ez mugatzea erabili aldezaketen, eta horrek inplakatu duena, izango da, berak izango duela erabaki guztia erabiltzeko nahi duena eta ez duena. Eta orduan, baita ere, badaude muga batzuk hori buruz hitz egitea komenigarriak direnak. Adibidez, mugak ipintzea, bidea markatzea, eta egia da nekagarria da, eta egingo dutena nahi dutena, baina marka hori beti geratzen da, eta nabaritzen da gero haien diskurtsoetan. Eta gero haiekin lanetan, badakite zergaitik erabiltzen duten eta zergaitik ez. Gero egiten dutena nahi dutena, baina hor dago atzean marka. Orduan, garrantzitsua da bideo hori markatzea. Baina, beti ere jakinda edo motxila eraman da, haiek erabili izango dutela eta gaude hori. Ikusiko dugu gaur batez ere ideia da estadistikak emotea eta zenbat mugitzen duten bideojokoak, eta ikusiko duzue bideojokoen mundua edo komertzializazioa oso altua dela. Orduan, horren kontra joatea, ezinezkoa da, ezta? Baina, bai, familiakide moduan, bai eman aldezakegu alternatibak edo muga horiek edo ez dakit edo marka horiek bestelako bideak emoteko. Nik bigai ditute konpartitzeko, lehenengo behitzu, zuk komentatzen ari zara oso zaila dela kontrolatzea eta oso zaila da, baina jakin dugu Txinan arautu egin dute eremu hau eta familiengan jarri dute ardura guztia, erosketa gutxiago egiteko, ordu gutxiago erabiltzeko bideojokoak, eta harritu gara. Hasi ziren 2019an, ze aurren miopia asko handitu egin zen. Eta orduan horren ondorioz, arautu egin dute, eta irakurri dugu, enpresa itzela batzuek moztu egin dutela produkzioa. Ez dakit egia izango dena ez, baina behitzu, Txina da, nik uste dut, bigarren produktorea joko bideotan, eta neurriek hartute dago. Eta bigarren preokupazioa konpartitzeko da, gero eta lehenago hasten da pantailekin etxeetan, ez? Ikusten ditugu ja, umeak aurrak ziletan bideojokoekin edo marrazki bizidunekin, eta bar. Eta horbe, badakigu Manakorren, Mallorcan badagola neuropediatra batek ikerketa bat egin dauela, eta bai ikusten da, inzidentzia daukala gero umeengan. Eta hori, irakasleek komentatzen dute, atentzio gutxiago daukatela, frustrazio gaitasuna gutxitu egiten dela, hor badauze ondorio batzuk, ez? Eta gure preokupazioa bada, zuk momentu honetan gazteekin eta edo umeekin komentatzen ari zara zer egin, baina azten bagara 6 hilabetekin makinak erabiltzen, nola bideratu hori, ez? Horrezagatik galdetu diot lehen ea bideojokorik erabili izan duten, ezta? Gero, estadistikak egingo ditugu hainbat joku, esan gure dut, daukagun mugekin egin aldezakeguna, hau da, boligrafo bat hartu eta idatzi, hori da jokua, ezta? Baina bai da egin nahi gana zen ikustea zen ideia deko zuen, noiz hasten diren bideojokoetara. Eta nik uste dut dagoen bataz bestekoa, signifikatiboa da.
zein urteekin hasten dira eta ez da, mundu mailan dagoen bataz bestekoa oso signifikatiboa da. Horrek zer aipatzen du edo zer esaten digu bideojokoak direla. Orduan, haien munduan ja dagoela itxatzita eta dagoela sartuta. Ze gertatzen da, zenbatako edukiak daude zen eta horrekin lotuta, zenbatako adiziak gertatu aldiren aitzikitzoak esanik eta ez bat ditugu bestelako alternatiba pedagogikoak emoten. Hori da batez ere nik eskatzen nagoena. Alternatiba pedagogikoak ez emotea. Adibidez, gero ikusiko dugu moduan, zergaitik erabiltzen dituzten bideojokoak, haiei galdetzen diosuna, zergaitik uste duzu erabiltzen dutela bideojokoak? Zertarako? Zertarako uste duzue? Gure kasuan lagunekin gelitze da, ibiltzeko, orduan lagunekin eoteko. Bale bat, izango da, oso ondo, erlaziorako. Ja bideojokoak aldatu dute pizka bat ikuspuntua zenetan, erabiltzen ditugu astialdiarako ondo pasatzeko, divertitzeko, baina orain batez ere erabiltzen dute erlaziorako. Eta gainera, gehiago, eta hau, gehiago egin behar dugu pandemia garaia. Pandemia garaian, bideojokoen salmentak eta bideojokoen eta onlinezko bideojokoen erabilea asko eta asko igo zen. Orduan, haiedan haien errealitatea. Orduan, errealitate horren kontra joan algara? Ez, ezin gara joan. Baina emana behar ditugu alternatiba pedagogikoak. Hau da, alternatiba pedagogikoak esaten ditudanean da bestelako espazioak emotea. Garrantzitsua da, haiek bestelako espazioak izatea. Ez bakarri bideojokoak, ez bakarri pantaiak bazik eta errealitatezko espazio batzuk. Ez dakit, astialdiko espazio batzuk. Ez dakit, hezkuntzan edo hezkuntza ez formalatik eta formalatik egin alditzak egon espazio horiek. Gure familian bertan bestelako espazioak eraikitzea. Hori da esaten naizena. Ordan oso garrantzitsua da alde batetik bideojokoak, bale, hor egongo dire, baina baita ere egon behar dira bestelako espazioak. Eta baita ere adikzio hori txikitatik landu egin behar ditugu eta nola landu alditzakegu mugekin ipinez, berarekin hitz egin da, bestelako komunikazio ereduak emon da, eta ikusiko ditugu bestelako baita ere egon aldago, zuk aipatu duzu frustrazioa, baina agresibitate maila baita ere oso garrantzitsua da, adibidez, ez dakit etxeetan jaso izan duzu agresibitate hori Fortnitera jolasten zutenean. Adibidez, joaten zenean interneta edo zerbait gertatzen zenean, haien frustrazio eta agresibitate maila asko igotzen zen. Orduan, hori kudetzea eta nola kudeatzen zuten garrantzitsua da hori baita ere. Hori alde batetik, eta gero Txinarena aipatu dozu. Eske Txina dekote arazo oso, baina oso larria, ez bakarri bideojokoekin, baizik eta zemotatako konexioa dakoten pantailekin. Orduan, hor egin behar izan duten birmoldaketa eta kulturaren birmoldaketa oso sakona izan behar da. Zen eta ez da bakarri bideojokoekin, baizik eta pantailarekin lotutako guztia. Eta hor, Txina izan da, da promotore bat eta gero dago Estatu Batuak. Eta hor dauz, eta ikusiko dugu dagoela kontsumismo maila hori, azken finean begira, zemotatako herrialdeekin lotuz egin ditugu. Eta hor baita ere daude bestelako interesak, eta ikusiko ditugu bideojoko salduenak, zerekin lotuta dauz. Zemotatako edukia daukate bideojoko salduenak. Violentzia, gerrak, gudak, indarkeria, eta bestea da, kirolak. Orduan, fijau zer motatako edukia bidaltzen diguten, edo bidaltzen dieten. Hori dira salduenak, hau da, nik beti pentsatzen dut, salduenak dira komertzializatuenak direnak. Hau da, gehiago, zergatik erosten dituzte? Nondik erosten dituzte? Eta bapatean ez dira, hori, perretxikoak bezala ateratzen eta bapatean, erosiko detau, bale? Azken finean, egongo da, kontsumismo maila bat, eta dago hor, merkantilizazio eta dago interes batzuk, non esaltzen diguten eta badaude eduki batzuk oso bideratuta daudezenak. Eta salduenak justo daude lotuta eta begira zen diren bi herrialde promotorio horiek, izango dira alde batetik guda, gerra eta bar, eta beste aldetik girolak.
Orduan, oso zuzenduta dauz. Orduan, hor dekogu, lehen aipatu izan dugu, bideojokoen munduan oso zaila da, azterketa egitea egingo dugu, bai alde batetik gure azterketa mikro, hau da gure etxeetan daukaguna, baina beti ere pentsatu behar dago, dagoela makro oso handi bat, eta hori esan dudana da Goliaten kontra lantzen ari garela, eta berbetan gaudela. Eta baita ere nola eraiki egin ziren bideojokoak, nondik egitatoz bideojokoak, hor dago historia bat, hor oso markatuta dagoela. Eta guk horren kontra joatea oso zaila da. Oso da, eta Txinako egoera, pues bueno, eske ez da bakarri bideojokoak, da plataformak eta mundu digital guztia nola bideratzen eta birbideratzen ari diren. Beste norbaitek, orain hartu dut puntua, orain ikusten zaituzte guztiei, osea, orain hitz egin aldezakezue. Beste norbaitek, ea seme alabarik deko zuen, erabiltzen ari diren, bai. Bueno, ni lehenengo eta bigarrenan artean, no. Nire semia LH laundo, eta orain dela 5 bat hilabete hasi da tabletakin. Ordura arte ez duguki ez tablet, ez mobil, ez Nintendo, ez olako gauzaikan. Eta zezen batek bezala hartzen du plaza. Ez da beste konversazioikan, eta gobio betxeitxe. Arautu dugu, aste burutan, ordu bat bakarrikan, eta aste santua zan esnatu, talde tableta, eta ez. Eta, bueno, hori pixkat laguntza eske. Uste dut, laguntz guzti eman alde izake dena da, ezetz jarraitzen egiten. Bai, eta nekagarria izango da, noski, eta hor egongo da tira bat, ez da, hor egon da zu eta beraregaz, eta zaila izango da, eta batez ere nekagarria izango da. Eta bale, hemen, orduan, nekagarria izango da. Baina, bueno, hori da, esan izan gauza bakarra zen, eta bideojokoak hor egongo dira, bai? Tableta hor egongo da, batez ere, eta hor garrantzitsua izango dana da, igualagian, zuk esan aldezakezu zerbaitetzean, baina gero kalean, gero lagunekin, gero erlazio eta espazio horietan, zen eta azkenean, hor dago zerbait oso garrantzitsua, bideojokoak orain markatzen ari dira haien erlazioak. Eta bideojokoak kentzen bar ditugu, non? Zenbatatako erlazioak dituzten. Eta erlazioak hor daude, bideojokoetan. Orduan, zaila izango da, baina mugak hori pintzen, ezetz esanez, eta batez ere, ezetz hainbat edukiei, baina beti zergati bat emoten, Hori izango da garrantzitsua. Berak eratuko da konel ezetz, ok. Baina beti ere markau zergatiak. Zer eta hor eraikitzen dugu pedagogia hori. Beste norbaitek? Ez? Bueno. Ideia zen da. Lehen aipatu dugu, eta, ja, spoiler batzuk egin didate, ezta? Baina, lehenengo egun honetan, nahi neban azen pizka bat, testu ingurua begiratzea. Hau da, zer diren bideojokoak, nondik datozten, zematatoko estadistika ditugun, noiz hasten diren erabiltzen, zergaitik hasten diren erabiltzen, zertarako erabiltzen duten, hau da, kontestua, bale? Testu ingurua jakitea. Eta testu inguru hori jakiteko baita ere, egin nahi dodana da pizka bat zuekin, zer deko zuen boruen, eta nik bueltan emango dizuet, eta estadistikak edo realitatea edo inkerketan aurkitzen duguna, eta baita ere nik formakuntzetan aurkitzen dudana. Hau da, esan nahi dudana, ikerketetan, eta nire ikerketetan, eta karkupoko ikerketetan. Eta baita ere, formakuntzetan ematen dudana da, esperientzia batzuk. Esan gure dut, gero koetzean, edo etxe bakoitzean, gertatzen dena da mundu bat. Horrezegaitik, beti hartu, ez da, pinzen artean egizaten duguna baita ere formatzaileok zen, eta ez daukagu varita magikorik. Eta ematen dizuetena, dudatan ipini. Zen eta, ume, seme, alaba bakoitza oso desberdina da. Bakoitza oso desberdina da, eta daukagun etzen oso desberdina da, eta dauzkagun aitoreak oso desberdinak dire. Odan, nik batez ere esango dudana da, orokorrean eta zer aurkitu egin dugun. Baina gero, bakoitzak nola kudeatu oso desberdina izango da. Hemen landu alditugun edo aipatu egin alditugun hainbat lanabez.
bai? Orduan, horrekin lotuta eta gaur bizka bat estu ingurua dau jakitea, hori zen, eta uste dut garrantzitsua dela jakitea, buelta bat emotea, zer diren bideojokoak, zertarako erabiltzen duten, nola erabiltzen dituzten, noiz hasi egin dugun, hori buelta bat emon da, gero egingo dugu bigarren egunean edukia aztertuko dugu eta arriskuei buruz hitz egingo dugu, bai? Arriskuei buruz hitz egingo dugunean, zen eta azkenean badirudi bakarrik adizioak ditugula hor, ez da, buruan, baina igual agian ez daude bakarrik adizioa, zen eta igual baita ere ziberindarkeriak dauz. Zen eta orain online plataformak erabiltzen dituzte eta konektatzen dira, eta ez dakigu norekin konektatzen diren. Orduan, arriskuei buruz hitz egin da, zabaldu egin behar dugu gure burmuinak eta horri buruz hitz egitea garrantzitsua da. Orduan, egingo duguna eta baita ere edukiekin lotuta, zamatatako eduki, ipiniko ditugu noziboak dituzten, ezta? Edo da eduki sexista, machista, arrazikeriak diren, eta egingo duguna da bideojokoen azterketa bat. Eta horrekin lotuta, gero zemotatako erriskoak. Eta ja azkenengo egunean egin nahi duguna da alternatibak emotea. Eta ez baditugu alternatibak emoten, eta den dana, ipintzen badugu, txarto badago, zer egiten dugu, zer eraiki aldezakegu. Ez dakagu ia espektatibarik, ez dakagu motivaziorik, eta uste dut bideojokoen gatazka hau baita ere kudeatu aldezakegula eta kudeatu aldezakegu modu positiboan. Horrezegaitik nahi genuen azkenengo momentu batean gutxienez alternatibak emotea edo bestelako ez dakit. Ideiak emotea gero hori lanketa hori egiteko zen, eta ez badiegu bestelako bideak emoten, Karo, begiratuko digute, niri begiratzen didaten moduan, esaten dudanean, 20ko garaiena izela, del Pleistoceno. Orduan, bestelako alternatibak eman behar diegu, bestela begiratuko digute, en plan, egingo dut nahi dudana, bai? Orduan, beti alternatibak emot behar ditugu, eta hori uste dutela gakoa beste modu batean mundu digitala, bale? Orain, boligrafo bat ekorri duzue bakoitza? Kagoela etxe. Ez, bezala egingo dugu dena burmuinez, Hau da, como... Nahi dudana da. Aipiniko ditut, hau pasaren urtean egingo denun, ez dantzeko parekoa da, baina desberdina, bale? Egingo dudana da, hainbat hitz ipini, eta datorkigun lehenengo hitza, aipatuko dugu, bale? Ez dugu nezei hitz egin, baina aipatuko dugu. Orduan, da, hitza eta datorkigun lehenengo hitza, bai? Streamikoek ere egin aldezakezu, barkatu zen eta azten dut. Bideojokoak. Zein hitz eta datorkigu burura? Bale? Saturazioa aipatu dute. Zer gehiago? Beste hitzeren bat. Konsola, bale, eskerrik asko. Beste hitzeren bat. Pantalla, zer gehiago? Agobio, entzun dut ondo, ezta? Zer gehiago? Estresa, zer gehiago? Obsesioa. Zer gehiago? Bale, zerbait negatiboa, bale. Ba, bideojokoak eta nerabeak. Bueno, igual askok, zeneukaten buruan ja bideojokoak eta nerabeak, Harremanak? Zer gehiago? Bale, badirudi, tradukzio moduan, esaten dute, ez da, ez badeko zu bideojokoa kanpoan geratzen zarela, ez da, badirudi hori, harreman hori apurtu aldezakezula, zer gehiago? Beste hitzenen bat? Menpekotasuna. Bideojokoak eta mutilak. Hitzeren bat? Berriro mogitu egin naizela eta txartu ez. Hitzeren bat, bideojokoak eta mutilak.
Bortizkeria. Zer gehiago? Nola, barkau? Maskulinitatea, oso interesgarria. Zer gehiago? Leia, ez da? Zer gehiago? Beste intzeren bat? Vale, zergaitik uste dozue ipini egin dodala bideokoak eta mutilak. Nola? Gehiengoak direlako. Horrela uste dozue, gehiengoak direla, bideokoak jolasten dutena mutilak gehiago dira neskak baino? Bai, esan duzue, super, seguro. Gero ikusiko ditugu estadistikak, ados gauden ala ez. Esti, hemen streamingen esategu Fortnite. Etorte zaiela. Oso ondo, Fortnite. Bideokoak eta mutilak aipatzerakoan, ezta? Uste baietz, porque pixkatatzea penak indi joa YouTube, baina Vale. esango nuke baietz. Eta lehiakortasunare bai guaintxe. Lehiakortasuna. Oso Bai. interesgarria da, lehiakortasuna eta maskulinitatea aipatu dozu lehen. Zergaitik uste dozue, berriro, gehiengoak direlako, eta baina zergaitik gehiago? Zergaitik uste dozue ipini dela bapatean hori bideokoak eta mutilak? Eta oso lotuta da gozuek aipatu duzuenarekin. Erakargarriago delako haientzat. Igual edukiaren aldetik? Bortizkeriagatik, kirolagatik, ez da, nola dauden, eraikita batez ere berriro, oso garrantzitsua izango da, salduenak direnak zen, eta bideojokoen munduan oso anitza da. Bai, oso anitza da. Baina, egia da, salduenak edo komertzializatuenak lehen aipatu izan ditugu. Zenbatatu edukiak bidaltzen dituzten. Eta horiek zerekin eta zein kodigoekin lotzen ditugu. Adibidez, egia da, bideojoko salduenak kodigo maskulinoekin lotzen ditugula. Eta hortatik, nortzuk erabiltzen duten, edo ea nortzuk gehiago erakartzen dituzten bideojoko horik, hor egongo da, eta desberdintasuna segurenez aipagarria izango da, eta signifikatiboa izango da. Eta beste aldetik lehiarkotasuna edo lehia izan dozue. Uste dozue maskulinitate balidatzeko maskulinitate hori erabiltzen dutela bideojokoak? Hau da, zergaitik aipatu duzue lehia, edo zergaitik aipatu duzue lehiarkortasuna? Eta ados nago, hitzarekin. Gainetik jarri beharra, ezta? Igual, baita ere, hori, validazio bat haien artean, ezta? Eta zemotatako kodigoak eraiki egin dituzten bideojokoen lotuta, lehen, hasi zirenean bideojokoak nortzuk erabiltzen zituzten. Los frikis. Los terz. ¿Vale? Los frikis y los terz. Zan gero, jolasten zuena une horotan bideojokoetara edo zegoen hor sartuta, egia da nire garaian, claro, ahora viene la del Pleistoceno, ¿vale? Den egunean baita ere esan nuen, lo de la Game Boy, batzuk begiratu zidaten en plan, ¿Qué? Zer da la Game Boy? Eta begira, zertara, norentzako bideratuta zegoe la Game? Norentzako? Boy? Mutila. Bai? Orduan, baita ere nola zemotatako edukiak egiten ditugun eta nola bideratzen dugun oso garrantzitsua da. Eta begira, hain izen orokorra eta ia gehienok aipatu izan duguna, zen bideojoko bat mutilentzako. Claro, egia da, ia gehienok eta nik adibidez erabili izan dut eta oso ohitura eta oso normalizatuta zegoen adibidez nekak eta mutilak erabiltzea adibidez Game Boy oso normalizatuta zegoen, ezta? Baina beti ere begira zemotatako termina ipini zioten makinari. Orduan, hor egongo da eta hor dago sutsu bat eta nola eraiki egin ditugun bideojokoak oso lotuta egongo da zemotatako kodigoekin lotzen ditugun. Vale, honekin lotuta. Badakit ez daukazula, denok, nortzuk ez daukazue poligrafoak? Bi, bale, bueno, gehiago, kagoen lehen. A ber, nola egiten dugun. Bueno, nik emango dizkizu eta gutxienez pentsare zerbaiten pentsatu, bai? Da, pixka bat pentsatea, ea ze motatako onurak eta kalteak ekartzen dituzten bideojokoak.
Bai. Barkatu, baina mobilian bestela blog de notasen edo baitare... Bai, begira, jo, que modernas. Hombre, Que modernis. gure bai somos de 20, baina bueno. Okurritu zaigu bola. Vale, perfecto. Orduan, ez dakasuna, mesedez, lagundu. Ez dakasuna boligraforik, egin aldezakezu hori horretarako dugu mugikorrak. Mugikorra eta ipin aldezakegu, eta baita ere streamikoek oso lagungarria eta hortarako zaudete zuek, mesedez, ipini zematatako kalteak eta onurak aurkitzen dituzuen bideojokoekin. Oda, zematatako erabilean, zematatako onurak uste duzuen aurkitzen dituztela nerabeak, eta zematatako kalteak daude zen. Bai, biak. Horretarako uste dizuet, ez dakit, 5 minutu gehienez? Nola bidez berdin? Ez, Bai, badago da nontzat. 20 kopia etera egin ditu. Eman biak eta horrela gero egingo dut bestea. Hemen komentatze dute streamingen, behaien kasuan neskak YouTubetik dantzariak eta kantantiak ikuste dituela, baita YouTuberrak jokuan tutiola dakiten eta bar. Hori igual, azkenengo zati hori igual mutila gatikan komentatzu. Gero komentatuko dugu, bideojokoen errealitateari buruz hitz egingo dugunean, nola lotu behar dugu bideojokoak YouTuberekin. Eta lehen aipatzen genuen bideojokoa zerbait estanko balitz bezala, zer motatako bideojokoak erabiltzen dituzten, baina orain beti ere bideojokoei buruz hitz egiten dugunean, bideojokoei buruz hitz egiten YouTuberekin lotuta dauz. Eta hor badaude, eta gainera, YouTuber jarraituenak dira gamerrak. Eta gamer hauek, batez ere, mutilak dira. Eta hor lotuta dauz, emotatako bideojokoak, emotatako YouTubea jarraitzen dituzten mutilak eta neskek. Neskek batez ere jarraitzen dituzte hori, musikarekin lotutakoak, edertasunarekin, hori pasaden urtean, jadanik zerbait komentatu neban, baina gero eta gehiagora joaten ari da, zen eta orain influencer guztiak eta YouTuber guztiak nerabeak jarraitzen dituztenak eta gaztetxoak jarraitzen dituztenak, emakumeak direzenak, ez daki zergatik modan jarri da haurdun geratzea. Eta, jadanik, pasadan urtean, nik pizka bat kezka neukan, eta ikusten ari neban, zemotatako tendentzian, esarria egiten zen, YouTuber artean, neska YouTuberran artean, eipintza, hori, familia, eredu modun, eta familia gainera oso zabalak. Hau da, 7 umeekin izan da, 6 umegaz, 2, 3, 4, eta nola, idealizatzen zuten familiaren munduan eta amatasunaren rol hori. Eta horregaz lotuta ikusi egin dut justo pandemia garaian, askok eta asko haurdun geratu egin dira eta horrekin lotuta idealizazio potolo bat egonda. Eta, neska jarraitzen dituzte haien. Eta, azkenengo astean, pasadan astean, nengoela haiekin esku hartze batzuk egiten eta mundu digitalari buruz hitz egiten, signifikatiboa zen nesken artean zeukaten eredu hori, amatasun eredu hori eta familia eredu hori. Eta hori, nondik jan izan dute, YouTuberren aldetik. Orduan, bai egia da musika edertasuna, baina baita ere familia ereduarena eta zaintza. Zaintza berrio errepikatzen da eta eredu hori eta rol horiek errepikatzen dire. Eta mutilen artean batez ere erabiltzen duten eta ikusten dutena bideojokoak oso sartuta dauz eta gainera hor dira superestanko. Orduan, mesedez, hori, 5 minututan eman buelta bat zematatako kalteak eta onurak aurkitzen dituzu, eta baita ere streamikoak, bai? Gustatuko litzaiake jakitea zematatako kalteak eta onurak pentsatzen dituzuen dauzkatela bideojokoak.
Amaitu duzu, gutxi gora bera? Bale, norbaitek animatzen da zerbait esatera, mesedez. Streamingen batzuk animatu dira. Bai, Nahi perfecto, ezue hola bai. pixkat hausteko, streamingekokin hasiko gea. Bale, mila esker. Bale. Asiria batzuk, IGek komentatzen du kalteak, komentatu ditugunak ja, gehiengoa lehiakortasuna, menpekotasuna, agresibitatea, utzi nahi ez izatia, eta gero onuratatikan, pentsatu nahi dut, agian burua erabiltzea, habilitate ezberdinak lantzea, harremanak, kuadriaz kanpoko harremanak, gaitasunak lortzea. Beste erabiltzaile batek, nereak esaten du kalteak mundu irreal baten gainean eraikitzeko joera, eta onurak burua beste abilezi batekin erabiltzea. Oso ondo. Beste onura bat baitare komentatzen dute, ordenagailuan idazteko hartzen duten abilezia. Oso ondo. Adibidez, ordenagailuz egiten badegu, ezta? Edo jolasten badegu adibidez ordenagailuz. Animauta dago gauza, Leire komentatzen du, kalteak osasun mentala okerrera jutia, beraien burua konparatzia bestiakin, eta onurak bere alako satisfakzioa irabazterakoan, lagunekin konexioa, errealitatearekin moztea temporalki, distrakzio bat bezala. Beste onura bat talde lanean ikasten dutela bideojoko batzukin, gero Txabik komentatzen du, onura teknologirako manejua, kaltia, menpekotasuna eta agresibitatea. Eta Esterrek onura bezala erabaki azkarrak hartzeko gaitasuna lantzea. Oain ez dakit igual gero kalteak edo jarriko ditu, baina la pixka eta usteko nik uste desente gauza komentatu diala hemendikan. Bai, oso ondo, oso ondo. Hemendik beste gauzaren bat komentatu nahi, bai? Beste onura bat, talde lanean ikasten dute bideojoko batzukin. Talde lana. Oso interesgarria, azkenean aipatu izan dozuna, talde lana. Bertatik. Bale, konektatuta daudela, baina bakarrik daudela, oda bakar daude hori. Genero estereotipoak oso ondo. Konzentrazio arazoak. Bale, oso ondo, oso ondo. Besteren bat? Badakau. Mirenek esateu kaltiak, errealitatetik bizitzeko modua, sinistuta bertan aurkeztutako errealitatea, rol eta eredu jakin batzutan murgiltzea, gorputz ereduak, harremantzeko ereduak, matxismoa, sexuaren erabilera, kritikoak ez izatea, emandako ereduei jarraitzea. Bale. Besteren bat, kalteren bat edo onuraren bat aipatu izan dena eta aipatu nahi dozuena? Ez? Bai. Hori da, oso... bai badauz dela eduki batzuk, edo konkretuki nik banau pentsatzen, hainbat bideojokoetan nago pizka bat jaipa hori eraikitzen, urrengo saiorako pantetxearren. Orduan, baina bideojoko hori buruz jaitzen dugu urrengo saioan. Nik uste dut bideojoko horiek, eske batzuk ez dira ez da balio ere azterketa hori egiteko. Eta hain kaltegarriak dira, nola diseinatuta daude zen, zematatako eduki egin duten, nola dagoen, lehen aipatu izan duten, eduki hori hipersexualizatuta, nola gorputzaren baitaren emakumea eta gorputzaren gizona, eta korporalitate horiek nola eraiki izan dituzten, eta zein ikuspuntutik eta zein estereotipotik eraiki izan dituzten, pues... Gutxienez, nik uste dut hor egon barko den erronkaz importante bat, izango da bideojokoen munduan nola mugatu. Nola mugatu. Eta hor dago erronka oso garrantzitsuena. Eta azken finean badirudi bideojokoak hor geratzen direla, eta denok pasau egiten dugu, eta denok aipatzen ditugu, ezke badirudi oso normalizazio puntu batera heldu egin gara, eta badakigu bideoko hainbat edukiak rasistak, sexistak, matxistak, eta ista guztiak dituztela. Baina hala eta guztiz ere,
badakigu eta hor usten ditugu. Eduki hori, agertu egingo balitake adibidez telebistan, claro, zergatik non dago hor desberdintasuna? Zergaitik bideojokoak hor, eta azken finean, utzi egin ditugu bideojokoak jostailu eremu batean, eta da, umentzako edo gaztentzako, eta bueno, ezin dugu, baina uste dut erronka, benetako erronka, da bideojokoen kontrako edo mundu hori beste batera mugatzea. Zen eta niri ezait balio 18 ipintzea, ez da, zen eta badakizue, bideojokoetan orain daukara epi izendura, hau da, esaten dizutena, eduki sexista, matxista, eta horrelakoak dituztela, eta, bueno, 18 urte gorakoa komendatzen dutela. Horrekin ez du balio, eta azken finean komertzializatzen duz, eta hor dago kanpoan, hau da, como, zertarako, ez da? Osa, eta gainera, komertzializazio prozedura, eta nola salmentak, nola identzen duten, eta zematatuko interes batzuk daude esan atzean, ez da? Orduan, zaila da, eta erronka oso zaila da, baina hor dago netzen. Baina alata guztiz ere nahi nebana ikustea zen, eta ez dakit bakoitzak, hori pentsatu bakoitzak bere buruarengan, ea zer egin duzuen azkarrago, onurak edo kalteak. Askotan egiten duguna da, como kalteak, eta egia da nik, baita ere, bideojokoekin lotuta, eta batez ere, igual nire ikerketekin lotuta, nola, oso aipagarria zen, adibidez, mutilen eztabaida taldetan bideojokoen momentua ateratzen zenean, edo bideojokoen gaia ateratzen, edo ez dakit, ez da, formakuntzetan ematen idanean, da, bideojokoen saioa, ateratzen da bideojokoen saioa, eta mutilak, bueno, ez que urduri dauz, oza, ez que benetan sartzen zara klasean eta daude como urduri, hitz egingo dugu bideojokoei buruz, eta neskan aldiz, da, como, aspertuta, oza, daukaten aurpegia de mesedez, amaitu ja, prestakuntzaz, eta begira nola daudezen, eta batez ere oso txikitzoko, oza, lehenengo DBH-koak edo segarren mailakoak. Benetan urduri ipintzen direla, honi buruz hitz egiterakoan, zen, eta haientzako da, haien espazioa, harremanak izateko. Baina egia da nik baita ere batzutan kalte gehiago, adibidez, baita ere egin dut nire kalteak eta onurak, Salto egingo dut, gero berriro bueltatuko naiz, Nik ere egin ditut nire kalteak eta onurak, eta hasieran azkarrago joan naiz kalteetara, onuretaraino baino. Baina ez ditugu ahaztu behar, bideojokoak izatez, onurak ekarri aldi ditzaketela. Eta hori egia da, garrantzitsua izango da, zen eta bestela hurbilduko gara bideojokoetara, nik hurbiltzen naizen moduan. Ke pereza. Horrela hurbiltzen naiz bideojokoetara. Nik hurbildu, eta horrela esango duzu, nik hurbildu naiz bideojokoetara, nire nebak, etxean, neba neukalako, eta nebak jolasten zuelako, baina niri pereza handia ematen zidan. Eta hau, nerabekin lan egiten dodanean, da, como, venga, ba, esti. Eta ipine behar dut, gainera, urtero, eguneratu egin behar dez, ematatako bideojokoa jolasten duten. Eta, klaro, begiratu, eta galdetu, eta ikasi, baina, pentsatu behar ditugu beste kodigoak, zen eta bezala hori. Ez ditugu hartiuku, eta gainera hor ematen digutena da azken finean distantzia hori, eta distantzia hori egiten dugunean ez gara hurbiltzen, eta ez dakigu zer erabiltzen duten, eta zer matatako edukiak dituzten. Eta egia da nik, hasiera batean, pentsatu izan da, nik kalte gehiago ikusi ditut onurak baino. Baina onurak badauz, eta badaude. Lehen, aipatu izan dituzten, eta uste dut guztiak aipatu izan dituzte, alde batetik abilesiak. Abilesia ikaragarriak izaten dituzte. Adibidez nik ikusten dut, nire kuadrilan artean, ze matatako abilesiak dituzten, adibidez kotxearen simulazio hori egiten dutenean? Karo, gero noaz ni, y salgo por todas las esquinas, ezta? Baina, ezta, abilesia hori nola garatu izan duten oso lotuta dago bideojoko erabilerarekin. Ezta? Eta baita ere, ze motatako, eta hor bai nik ikusi noen nire ikerketetan, hau da, gero eta binkulazio eta positiboa badekogu bideojokoekin, teknologia munduarekin lotura positibo bat landuko dugu eta eraikiko dugu. Adibidez guztiz zegoen erlazionatuta, gero eta bideojoko gehiago erabiltzen badegu, egongo da probabilitate gehiago, gero adibidez informatika ikasteko. Eta gainera ikusten da oso aparentea, mutil bati edo neska bati asko gustatzen bazaio. Bideojokoak eta benetan badaki bideojokoi buruz, seguren galdetuko diozu zer nahi duzu izan, eta esango dizu informatika ikasiko dut, edo bideojoko munduarekin lotutako zerbait ikasiko dut. Orduan,
gero eta lotura positiboagoa badekogu, eta hor dago, gako adibidez neskekin, eta gero zemotatako ikaskuntzak hartzen dituzte. Eta zergaitik neska gutxi daude informatikarekin lotutako ikasketak egiten. Zergatik zen, eta informatika batez ere orain lontzen dugu bideojokoekin. Eta gero eta positiboagoa eta lotura positiboagoak ateratzen edo eraikitzen baditugu eta lortzen baditugu, gero teknologiarekin, ez dakit, bestelako erlazioak eraiki aldizakegu eta gainera bileziak lortu alditugu. Eta hor dago talde lana, adibidez, orain onlinez lan egiten dutenean, jolastu egiten dutenean, talde lana sortzen dituzte. Eta nola berbideratzen dute, eta zuk joan hemendik, eta zuk hemendik, eta tu egin hau, eta zuk bestea, eta nola zemotatako rolak eraikitzen dituzte, eta nola kudeatzen duten, baita ere horrelako estrategiak eraikitzen dituzte. Eta gero, beti pentsatu behar dugu, badaudela milioi bideojoko. Eta adibidez, nire asko gustatzen zaidan bideojoko bat da Minecraft. Eta Minecrafta eraikuntza egitea. Eta eraikuntza horretan, egiten ari direna, da bestelako estrategia eta estrategia matematikoak eraikitzea. Eta, klaro, gero baita ere pentsatu behar ditugu, badaudela mila bideoko, adibidez, mugikorrarekin jolasten ditugunak. Eta nola, zemotatako erabilerak egiten ditugun, eta nola erabiltzen dugun, idazmena baita ere, hizkuntzak, badaude adibidez orain, olainez, ez da, konexioa, olainez egiten dutenan, streamingenak egiten dituztenez, askok ingelesez egiten dituzte. Eta askok, adibidez, ez da alemana baita ere, eta batzutan, entzun dut ez da txinatarra. Orduan, daukaten kapazitatea konektatzeko oso zabala da, klaro. Agustia aipatu dut, baina gero, adibidez, konexio zabal hori, lehen aipatu izan dugu, izan alda onuragarria, baina, klaro, gero, konektatu aldezakezu edozein pertsonagaz, batean, ez dakizun horrekin, eta jolasten hasi zara, eta, hor, esaten dituzten, edo verbalizatzen dituzten adibidez irainak, frustrazioak, nola kudeatzen duten baita ere taldeko lana, gero ondo kudeatzen dute, agresibitate hori ondo kudeatzen da, nola lehiarkotasun hori, zemotatako edukiak dituzten, erabiltzen dituzten bideoko gehienak, eduki, batez ere salduenak jaipatu izan ditugu zemotatako edukiak dituzten. Orduan, kalteak dauz, bai daude. Eta gero zuk aipatu izan dozuna da, genero estereotipoak. Baita ere, bultzatzen dituzten eta gero gorputzarekiko zemotatako estereotipoak bultzatzen dituzten. Eta kalte horik izatea buruan garrantzitsua da, baina baita ere onurak izatea. Orduan, beti edozein mundu digitala aztertu behar dugunean, bi ikuspuntu horik izan behar ditugu, bai positiboak eta bai negatiboak izaten dugunak, bai? Orduan, bai igual agian nire diskurtsoan gehiago zentratzen naiz, ezta? Modu batean, igual kalteetan batez ere hurrengo saioan, baina ez ahaztu bideojokoen munduan oso zabala dela, oso zabala da. Zertarako erabiltzen dute, eta hori lehen aipatu izan dugu, alde batetik, erlazioak mantentzeko eta harremanak egiteko. Orain, batez ere horretarako, zergaitik zen, eta ez da bakarrik zuk lehen egiten zuen nuena, zen zure legoelan, batzuk oso konexioa zekoatenak konektatu alziren, baina orokorrean zen bakardeo edo arkade esaten dena. Zu bakarrik, jolasten duzu bideokoak, pasatzen dituzu pantailak eta joaten zara jolasten. Orain, hori egiten duena da, hori bai dela un friki. Gehienek egiten dutena da, konektatzen dira eta gainera geratzen dira, X orduetara geratzen gara eta beno jolasten dugu eta hortara eta da haien kultura aparte, eta gainera kentzen baduzu da, kendu egin dozula behaien espazio eta haien harreman izateko espazioa. Eta orduan, orain batez ere, bideokoak ulertu behar ditugu beste modu baten, bai? Eta lehen aipatu ez dudana. Lehen egin dut esan dut kalteetan genero estereotipoak, baina badaeko beste gauza bat oso noragarria dena bideojokoak. Direla, ez dozula behar gorputza jolasteko. Eta badirudi, esaten ari naizena dela, komo? Zelan? Baina adibidez aniztasun funtzionala daukaten pertsonentzako bideokoak izan dira espazio bat oso onuragarriak haiek edo ez dozu zure gorputza, ez badeko zu gorputz normatibo bat, ez duzu mostratu behar. Eta horrek abantaiak ematen ditu. Eta baita ere jolastu aldezakezu zure identitatearekin. Orduan, badauka hori, justo, bi aldeak. Orduan, beti pentsatu, adibidez hori, nik
pentsatzen, beti pentsaten du, zemotatako genero estereotipoak biltzaten dituzten, ez dakiz zer. Baina gero, pentsaten igual beste bideojoko mota batzuetan, adibidez, ez dakiz Sims edo Minecraft lehen aipatu izan dudana, edo bestelako ez dakit, Animal Crossing, edo orain erabiltzen dutena dela hori, lasterketak egitean. Zuk, zara zerbait, baina gorputza ez da behar, eta horretarako, adibidez, aniztasun funtzionala edo mugak, edo gu gizarteak, eraiki egin ditugu mugak ez dire existitzen horretan. Eta hori adibidez, baita ikaragarria izan da hainbat pertsonentzako. Eta baita identitatearekin lotutako, edo gorputzak, adibidez ez dakin, ez normatibo bat ekonak, hor zein sentitzen da, salbu, zen eta ez dagoelako hor sartzekorik. Adibidez, lehen aipatzen dugu, bai, zein garrantzitsua den kirola bai garrantzitsua da, baina gero, adibidez futbola, zemotatako diskriminazioak dauden futbolean. Eta nola dauden umeak edo dauden mutilak futbolean, ordan, beti pentsate behar dugu, beti daudela bi aurpegi horiek, ezta? Bestaldetik, hor hartzen dituzte referenteak. Ez hainbeste referenteak, adibidez, avatarrak, hau da, daukaten pertsonaiak, hori ez dira INRF, bueno, segun eta zein bideojoko bai entzun diedala erabiltzen dituztela hainbat hitz, baina bai adibidez jarraitzen dituzten youtuberrak. Vegeta edo Willy Rex edo The Gref edo orain adibidez gainera nire kuadrillakoa zen Ibai Gomez, que es como el más top de los tops, esan gure dut, pues, bai referenteak direla. Jarraitzen dute, jarraitzaile pila bat daukate, eta hor dauz hartuta, eta hori bai dira, eta benetan horiek bai dira haien referenteak zen, eta egiten dutena batez ere, hori bai nahi dutela, haie bezala izatea. Nik adibidez beti pentsan dut, Ibai Gomezen adibidea zen, eta haientzako batez ere gure gizartean edo euskalduneko herrientzako izan da oso garrantzitsua umentzako euskaldun bat heldu niretzako ez da inbeste, baina heldu den puntura arte euskalduna izatea eta gainera haientzako da como super humildes eta norbait nerabe bati edo batez ere mutil bati galdetzen badiozue Ibai Gomezei buruz esango dizu eske super humilde. Zergatik zen, eta berrak aipatzen dituen gauzak, ordan, eske referenteak dira, eta gainera, lehen aipatzen izan dugu, eta hor txinarekin lotuta, baita ere gertatu egin dena erreferenteekin, izan dela, beste plataformetan sartu egin direla Twitch bezala. Eta Twitchen adibidez, hor bai dago, zu sartu aldezakezula dirua. Eta hori astu egin dut. Eta uste dut ez dela aipatu. Zer dauka baita ere orain ordenagailuak edo bideojokoen munduan? Dela zuk ordaindu aldezakezula, eta apostak egin aldezakezula, eta oso lotuta dauz. Eta adibidez orain youtuberregaz, zuk jarraitzen baduzu Twitchen baitartez, zuk ordaindu aldezakezu. Eta hor dago hutsune legal bat oso garrantzitsua dena. Eta, ez dakit noizbait ikusi duzuen Twitcheko streameko zerbait, baina nola saltzen duten eta zenbat diru ematen duten mutilak eta neskak horrekin notuta eta gamerrari da pilo bat. Adibidez, erakit, orain dela gitzi pandemian garaian egiten zuten, pues ez dakit kutsak, ez dakit nori laguntzeko, ez dakit gero nola zoan diru hori. Baina irabazten eta lortzen zuten dirua, ostras, ikaragarria zen. Orduan, erreferenteak dira, bai. Baina, klaro, hor dago, arrisku oso garrantzitsu bat da, ume oso txikitzoak daudela apostatzen diruarekin, eta klaro, nondik dator gero diru hori? Nork ematen dio diru hori? Orduan, bai, da zerbait hor da egona. Hori, lehen aipatu izan dugu, errolak eta estatusa markatzen dituzte astialdiko espazioa dago, eta ez da bakarrik astialdiko espazioa zen eta lehen individuala zen. Orain dela komunitarioa, orain, hainbat urte zen, eta nik, la del Pleistoceno del 20, nire garaian, adibidez, nire lonjan, zegoen PlayStation, hor erdian nipinita. Eta gainera markatzen ditu espazioak. Zuk hitz egiten baduzu mutilekin eta neskekin, eta galdetzen badiozu, ea lonjetan badauzela PlayStationak, ezan duzu, bai, badau, eta gainera espazioak markatzen ditu. Egongo da, PlayStationeko, espazioa, eta gero,
hitz egiteko espazioa. Baina hor dago PlayStation, eta normalean PlayStationak zer da lonjaren erdigunea. Orduan, nork markatzen du erdigunea? Non geratzen da, orduan ez da bakarrik lehen, zen espazio individuala, orain da espazio komunitarioa. Eta, badiru lehen ebetu dugu konektatzeko eta deskonektatzeko jarrera hori. Haientzako, momentu bat da, deskonexioa, zen eta batzuten esaten du. Nik erabiltzen dut bideojokoak, deskonektatzeko, divertitzeko, baina batez ere nire munditik deskonektatzeko. Lehen epatu dute uste dut mundu virtual hori. Nik uste dut oso desberdinduta, zuk hitz egiten duzu haiekin, edo adikzio bat deko, edo hau da zailtasun eta arazo baten aurrean gaude, baina gehiengoak oso bereizita dekote mundu, zer da bideojokoa, eta zer den, ez dute mundu virtuala eta ez virtualari buruz hitz egiten, hori ez da hori, baina deskonektatzeko eta arazoi deskonektatzeko baita ere erabiltzen dute, baita ere hori zemotatako emozionalki, zemotatako lanketak egiten ditugun baita ere, eta behar dugu horrelako zerbait, igual emozioi ez diogu garrantzi asko ematen. Gero, izan duten ibilbidea. Izan duen ibilbideak bideojokoak hasiera batean lehen ipentzen denean. Bideojokoak zergaitik eraiki ziren interes militar batekin. Ziren simulazioa egiteko espazioak. Zer gertatu zen gero, atera ziren hainbat bideojokoak, baina bideojoko gehienak zeuden gudarekin lotuta, edo gerrekin lotutak. Nortzuk eskuratu zezaketen bideojoko horik? Dirua zeukatenak, punto. Baina ikusi zuten, komertzializatu alzekatela, eta bobeten eta guzuek, segurenez, hori ez dira nire garaikoak, igual zuen garaikoak gehiago, espazio publikoetan ipini dituztela, adibidez tabernetan, ez da? Ez da gehiago, nola esate zen, hori, eta rekreatiboak eta orduan espazio publikoak joan ziren, ipintzen eta orduan normalizatu egin zen bideojokoen erabilpena. Eta behin, normalizatu egin zenean bideojokoen erabilpenea egin zuten zerbait, jendartea erabiltzeko eta modu individual batean erabiltzeko. Orain dela hainbat urte batez ere erabiltzen zen bakoitzaren logelan, edo igual hainbat espazio komunitarietan, ez daki lonjetan edo etxe batean, baina orain hain da zabalkuntza non erabiltzen dute online egoteko, harremanak izateko, orduan lehen aipatzen dugun moduan oso zabala da, oso zabala da. Orduan, azkar baten badakit, ia ordua, bai, 8 dire. Jolas azkar, hartu beste horria, antzak eman duen beste horria. Bale, zenbat urtekin hasten dira jolasten, zenbat urtekin, zein urtekin uzten duzu, baita streamikoek erantzun aldezakezue. Me mueriz. Beste urteren bat? Beste urteren bat? Beste urteren bat? Beste bat? 3. 3 urtekin. Bataz betezkoa da 3 urtekin, zerekin eta ez da bakarrik bideojokoa, baizik eta adibidez tablet batekin, hasten direla ukitzen, jolasten, jo ikusi, adibidez orain zenbat ume dauz ukitzen, edo usten dutela haien mugikor horrezagatik aldetu lehen. Eta erabiltzen dugu, ia normaltasun osoz, ematea umeari hori mugikorra bera erabiltzeko. Eta oso normalizatuta dago. Zenbatekoa erabiltzen dute bideojokoak edo esan dute erabili izan dutela. Zenbat nerabek esan dute, erabili izan dutela noizbait bideojokoa. Ia, 189. Hau bai, zenbatekoa da bataz bestezko profila orokorrean, bideojokalarien profila. Zenbat urtekoak izan aldira? Zenbat? Bataz besteko. Nork esan du 30? 34? 34 urtekoak. 34 urtekoak eta gainera ume txikirrak, hau da, ume txikitxoak dituzte. Zenbatekoek, mutilek, zenbatek esaten dute, egunero jolasten dutela.
€90. Eta neskek aldiz, zenbatek esaten dute, egunero jolasten dutela. Oi, €20. Vale, paso egingo dezen, eta hor, alde batetik, vale, lehen aipatu izan duguna. Bideojokoak oso anitzak direla, vale? Daude oso anitzak, baina zen itzuki izan dira salduenak urte honetan, 2020an, izan da FIFA, Grand Theft Auto, oza, GTA 5, hori ja ikusiko dugu, FIFA baita ere, Call of Duty baita ere, vale? Salduenak ikusiko ditugu eta ikusiko dugu, eta lehen aipatu izan dugu moduan, zein motatako edukiak, berriro ere, kirola, guda, eta horrelakoak. Kanal desberdinak dauz, eta beti pentsatzen dugu PlayStation, egia da salduena dela. Eta komertzializatuena, eta horrekin lotuta, dauz, zemotatako bideojokoak erabiltzen ditugu, bale? Baina, beti ere pentsatu dagoela Nintendo, dagoela mugikorra, dagoela ordenagailua, daude kanal oso desberdinak, eta horrekin lotuta, badago orain, lotu behar dugun beste zerbait, YouTube, eta horrekin lotuta, YouTuberrak. Zeintzuk dira orain jarraituenak edo Vegeta, bueno, ez dakit ezagutzen duzuen Vegeta, baina da, hiper, mega, ultra, super, hiper, mega, super famoso, hemen Ibai Gomez, Willy Rex, The Gref oso garrantzitsua baita ere. Baina bijau, zenbat jarraitzale dituzten. Orduan, erreferenteak dira orain, bai. Non erabiltzen dute batez ere bideoko horiek? Batez ere, segun eta zein adina. Lehen aipatzen genuen adina. Baita ere, hor, pigako adinarekin lotuta. Alde batetik non erabiltzen duten eta nola erabiltzen duten, eta beste aldetik nesken aldetik. Nik bi ikerketa desberdin egin, behin tesi egin da, eta gero jarraitu egin neban beste ikerketa bat egiten, klaro, 16 urtegaz, nire tesia zegoen 16 urtekin nerabekin egin da. Claro, eta neska gehienek esaten zidaten ez dutela erabiltzen bideojokoak, eta a ber, gamerrak badauz, neskak erabiltzen dute bideojokoak gainera, baina gertatzen dena daukagula bideojokoak lotuta PlayStationarekin. Claro, gero galdetzen, bigarren ikerketa horretan, txikitsuak zirela, 11-12 urtegaz, galdetzerakoan, esaten zidaten baietz erabiltzen zutela. Zer gertatzen da? Gero eta heltzen garenean, bideojokoak neskek begiratzen dugu joku bezala. Eta uzten ditugu. Eta gure espazioak beste gauzekin betetzen ditugu. Aldiz, mutila jarraitzen dute. Eta adina hor markatuko dute pila bat. Pila bat zen, eta zuek ikusten duzuen nesketxikitxoak, eta nesketxikitxoak erabiltzen dituzte makinak, eta Nintendo, baina baita ere, hor, eta hori ikusiko dugu hurrengo astean, nola segun eta zein makina erabiltzen dugun, baita ere edukia oso desberdina da. Ez dauka zer ikusirik PlayStation edo Nintendo, ez dauka zer ikusirik. Eta zemotatuko edukia egiten duten baita ere. Gero, adinarekin lotuta, 12 urtera arte, batez ere, zergatik zen, eta hor mugak familiarrak ipintzen dugu, eta egon gelan dau. Gurekin dago. Gero ja, 12-16 urtea, ja pentsatzen dugu, bere espazio propio esan behar du, eta gainera batez ere ez da bere espazio propioagatik, dira osastunak direlako. Horrela da, eske, ja, ezin dut gehiago, eta beira. Joan zure logararekin, zure PlayStationarekin, zen eta nago onarte, ja zurekin egunero borrokatan egitea. Orduan, ja, momentu horretan, jaten dira egon gelan, eta espazio pribatu batean egiten dut, eta baina ala ere konexio horrekin egiten du. Baina gero, 16 urte eta gero, batez ere mutilek erabiltzen dute espazio komunetan, adibidez lonjetan, etxe baten, segun eta zein den haien alternatiba. Eta lehen aipatzen du esan duguna, 3 urtegaz, bai? Hau, aipatu esan dugu, eta hori izango litzateke guztia, bai? Pizka bat errealitate hori ikustearren. Orain bai, dudak, zalantza, komentariorik behar duzu, zedez esan, eta mila esker. Badakit, pizka bat ordutik joan naizela, beti bezala, baina baita ere berandu etorri ginaz. Streamikoek behar baduzu zerbait. Streamingen bota dugu galderentzat tartia utziko deula, pixkat 10 segundu 15 atzeapinekin dijo orduan, pixkat, aber... Vale, hemendik modu presentzialean, zerbait komentatzerren... Galdera badakau hemen, streamingen. Bataz beste, zenbat jolasten dute bideojokotan? Bataz beste, zenbat ordu edo zenbat ordu, ez da?
zenbat ordu, edo igual astian zenbat aldiz, edo ez dakit. Bueno, orduak dauz oso, osea, segun eta zein adinetan gauden mugituta, Baina txikitxoak batez ere hor 12 urte baino batez ere tartea, gehien jolasten dutenak dira 12 urtetatik 18 urtetara. Vale? Hor dago batez ere tartea, eta dira, segun eta zein batez ere jolasten dute asteburuetan, ordan eta asteburuetan hor dago, pues ez dakit, 5 orduko bataz bestekoa, eta gero aste tartean askoz ere gutxiago. Eta gero txikitzagoak direzenak gutxiago jolasten dute. Eta gero 18 urte baino gorakoak baita ere gutxiago. Ordan hor tartea adina desberdina da. Segun eta zein tartea adinetan mugitzen garen, eta baita ere segun eta zein egunetan logikoa denez, Osea, da zerbait logikoa dena, da asteburuan dago ordu gehiago erabiltzeko eta astealdirako, eta hor bai erabiltzen dute. Hau da, baina sentsazioa bada, asko jolasten dutela, nik bai komentatzearren, konfinamendu garaian zeuden irriketan kanpora joateko. Esan gure dozen, eta dakogu hor, nik behira, zerbait erakutsi izan duguna zen, eta nik asko lan egiten dut, nerabekin esaten dut, eske deskonektatuta, oza, gero eta konektatuta eta gehiago dauz, errealitatetik kanpo dauz, deti daude mundu virtualean, bli, bla, bla, begira, zerbait erakatzi izan digutena pandemia da, errealitatea eta mundu erreala behar dugula, eta haiek ere behar dutela, eta ez direlak deskonektatuko. Erabiltzen dutela, baina hibridoak direla, horretu behar dugu horrela, orduan, sentsazioa bada asko erabiltzen dutela, bai, klaro, pandemia garaian, zeuden, hasta egunero erabiltzen, eta hor badaude estadistika oso interesgarriak, asko igo zela orduen erabilketan bideojokoen aldetik, asko egin zen, igo zen. Beste dudarik edo zalantzarik? Mila eskere. Eskerrik asko, Esti. Eskerrik asko, Esti Linares. Nik uste da gauza batzuk argitu ditugula, balio izan digula urrengo saioetarako pixkat ideia bat egiteko, eta berriro gonbidatuta zaudete, datorren astean, nahi dezuenak hementxe, modelon, eta nahi dezuenak streaming bidez, 6:30-tik 8:00. Eskerrik asko zuei ere guztioi, eta ondo izan, datorren astera arte.